hasi eta gero, aprilen 30 Sandro Piazzoniren Flechas Negras brigada Bermion sartun zan. Euretariko asko, italianuek ziren eta beste batzuk espainiarrak. Maiatzaren 6-en, Sollubeko republikarren posizioek bombardieten etorri zan Legion Kondor, eta maiatzan 6-ik 14 gaurkulako egun batera, Gudarizen eta armada frankistaren arteko gerrie sortu zan hemen Solluben. Azkenien, frankistek hartzen daue Sollube, eta lehen komenta daue moduen, hainbat hildako eta pertsonak sufridu zauen gerra horren ondori. Honetan interes asko dago historia kontatzeko, esan edut horre, telebistan, liburuak, zinea, hainbat lekutan agertzen zaigu gure herrian gertatutakoa, eta hainbat aldiz gertatzen zaigu hor agertzen dena, ez dela gure realitatea, ez da gure aitona amone gure gurasoek kontatutakoa. Eta horri ere aurre egin behar dugu. Gaur Sollube da, hautatu da, tokatu zaio, mendi pozineroen papera egitea. Gu izan behar gera, baita gerran gertatutakoen biktimen alde, pozina jo behar duguna. Euskal Herriak, mila moduta olako ekintzakin, eta baita geure kiereak aurrera eramanak. Erresistentzian borrokan eroritakoen artean, Euskaldunez gain, Asturiasen Kantabriatik etorritako internazionalistak ere baziren. Gaurkoan eroritako eskogudarei omenaldia egiteaz gain, eurek ere omentzuko eguna ere bada. Izan ere, gaurkoa elkartasun internazionalistari gorazarre egiteko ekimena da. Eskerrak emon, bai historize euren seme-alabari, ilobari eta pasatxoiena, bai bizitakue gudari moduen, bai bizitakue ume moduen, eta bai geure taldetik omenaldi txiki batekin Esteban San Pedrori, zitxik berak ekardozku Bermiotar askori beran gogu gaitxik hau historize gure gana. Pentsa amona edo aitona gerran duzula galduko, ezin aurkitu, ezin ikusi, ez duzula oroituko.